Zazpi urte geroago, bizkaitar bat binakako final handian izango da. Oier Zerrak ez bezala, Pablo Berasaluzek etxean jokatua ahal izango du. Bilbon aurtengo txapelketan nahiko partidoa joatu ditugu, egia esan oso gustora ibili gara, jente asko gurekin egon da, gure apoiatzen, eta bueno, egia esan Bilbora jota ez oso kontentu, eta bueno, afizio ederrak ingo dugu Bilbon, eta oso gustora. 15 urte profesionaletan eta lehen final nagusia du berrizko aurrelariak, bi txapelketa izan ziren urtean, Asagartzarena jokatu zuen arren. Aurtengo txapelketak atzean erreleboa egon badagoela erakutsi du. Bi atzelari gazteenak finalean izango direlako, biak ere estreinakoz. Zabaletak markak hausten jarraitzen du, afizionatuetan egun batean hiru txapel irabazia, finalean sartu da bere lehen binakako handian. Gipuzkoak ere izango du ordezkaririk apirilaren 28an Bilbon. Eskuak osatu eta konfidantza berreskuratuta, bere onena eman du Albisua taundarrak final aurrekoetan. Uste konfiantza ingarela, baina azkeneko bi hiru partidu osoanak egin ditut, horre konfiantza ematen dut, oin finalen mintzak gure joko egiten duen. 2013ko finalean izango direnen artetik, Martinez de Irujo da, txapela jantzitako bakarra.